Azti, prest, tamotz! Iritsi bera, Oso ondo, baina iritsi bera, Hoi da, bera iritsi. Goazten, oso ondo, hortxe, oso ondo, tauen erraka. Goazten aurraka, iritsi bera, Venga, lasai. Otoi harrikata. Gero hoi, gorako pasako da, Venga, goazten. Iritsi bera, Bera, hor. Bera, punta hoi, Hola. Malu bere lanak bukatu ditu. Bera. Sartu bera. Sartu bera. Sartu bera, Apa balu? Sartu bera, venga. Ondo? Gero. A ver, aquí es jugar. Mira, amor Rocioki. Capaz no se lleva. Eso va aquí, Mancha usted. Eta Susana azken kolpetan. Bukatu du Susanak. Epaileak lana berrikusiko dute. Besio nahi akoturri bezula gaur bat azaldu. Murillo osala. Gaur bai, biarrez, bestiaz. Amar. Azti, prest, motzu! Baitare Kontuz tratoren errua errazko hau da. Kontuz horren. Baiatu, unea. Oi, hortxe. Venga, torri dut. Primero se punto bat. Hoi den da. Eso, mende ikierri azten. Puntzi xamarre, maide puntzi. Alaitzek bukatu du bere lana. Vale. Garbi harritu. Bota, hartu. Hor. Hola, azki ezkitia ezkera. Hola, gainetzi zoaz. Segi tira golaxe. Hor basu bigote bat, Atzealdea, emakumezkoan lehiaketa honen ondoren, gizonezkoak heldu mailan lehiatuko dira. Deneta 9 sealari 3 txandatan banatuta.